Karmele Jaio Eigurenek idatzi zuen, ezinezkoa da mundu berri bat eraikitzea, gaur egungoa baino hobea, ez badugu ahalmenik eraiki nahi dugun mundu berri hori imaginatzeko, inolako mugari gabe eta marratik irten gabe. Mugak fisikoa dira, baina mentalak ere badira. Karmelek artikulu horretan bertan zion, azten goazen heinean, gero eta gaitasun gutxiago dugu marratik irteteko, beste aukera posible batzuetan sinesteko, beste leku batzuetatik begiratzeko munduari. Gure kasuan, muga administratibo eta politikoek zatitzen duten nazio zahar bateko herritarra garen heinean, gure herriaren lurraldeko esio aldarrikatu nahi genuke gaurkoan. Eskuinak entelekia deitzen dio Euskal Herriari. Eta kuriosoa da, hain zuzen ere, gure herria, gure nazioa existitzen dela frogatzen duen gauzetako bat baita urteak, hamarkadak, belaunaldiak eta baita mendeak ere daramatzatela Euskal Herria ukatu nahian. Eta hemen jarraitzen dugu, bagarela aldarrikatuz. Mugaz gaindiko aliantzak aipatzen ditu gorko interpelazioak. Hasteko mugaz bialdeetako gure herrikideekin harremanak eta aliantzak estutu nahi genituzkela aldarrikatu nahi genuke. Eta berandu baino lehen, aipatutako marra horiek, muga administratibo politiko horiek urratzeko gai izanen garela sinetsita gaudela aldarrikatu nahi dugu. Eta ez hori bakarrik, ikuspegi kultural, historiko, ekonomiko eta komertzialez haratago, alderdi humanitarioa edo gizatasuna ezin dugu ahaztu. Administrazio publikoek eta gobernuek bizi dugun garai nasi honen aurrean ezin dute beste alde batera begiratu eta erantzunak emateko gai izan beharko lirateke. Gizaki askeri gabe herriek ezin baitira aske izan. Eta zertaz ari naiz, ba, Mediterraneoa ez dela pertsonek bizia galtzen duten zulo beltz bakarra. Hemen bertan, Bidasoan, askok galdu dute bizia. Ez dezagun beste alde batera begiratu. Pertsona guztien askatasunagatik ere mugak gainditzea beharrezkoa dugu. Eta bukatzeko, Ametsa Arzaio Santiak 2021eko iparraldeko bertsolarien txapelketaren agurrean esan zuen bezala, muga madarikatu bat erantsi ziguten guri. Jendean ibiltzen da itolarrian urduri. Zuriak ez baikara beltz. Beltzak ez baitira zuri. Har dezadan makila hau eta mugak bihurtu zubi. Bidasoak ez dezala beste malkorik isuri. Eta esandako guztiarengatik herrien arteko aliantzari bai, elkarlanari bai, pertsonaen eta herrien askatasunari bai eta mugak zubi bihurtu daitezen bai. Eskerrik asko.